kolosala, ez de bere maiuskula guztiekin izango dela uste duzu? Nik uste dut urte askotan Bilbon ikusi den manifestaziorek handiena izango da. Kolosala da ja. Jende pilo bat hurbildu ziren hemen, eta, a ber. Manifestazio izanen da Euskal Herrian mugarri bat, onerainokoa eta hemendik aurrerakoa. Jende aldetik seguru aski, seguru manifestazioa izango dela historikoa. This is obviously going to be one of the biggest demonstrations ever in the history of the Basque country. Hemen protagonismoa gizarte osoak hartzen du, gizartearen gehiengoarekin bat egiten du manifestazio honek. Adierazgarri, autopistan honuntzan etorrela, autobusak denbora osoan ikusi ditut, autopistan etorri. Vinimos una delegación da Frente Popular Galega, aquí, apoyando a causa dos presos e presas vascos. De distintos puntos de Castilla, Madrid, Valladolid, Albacete, distintas ciudades y comarcas de nuestro país, hemos venido a aportar nuestro granito de arena a la solución política y a la cuestión vasca. Galetun egin izun baitarea, uste duzun, manifestaldi honek Euskal Herritik haratago erantzunik izan dezaken edo oihartzunik behintzat jaso dezaken. Momentu zaila da, baina hori espero dugu, ez da? Espainian osoan, denbora asko daukate bere politika, bere ideiak aldatzeko. Zuko tinongo dudari, kalataben ikuste dute danokin behar gehuela gaur hemen Bilbora etortie. Espero gabe, jau jartzunik eukiko duen ala ez, baina danok daukogula oso ziur, bista-bistan dauela, eta beste zer etxakiela gelditzen, eta ordura arte gu jarraituko dugula ulu egiten. Nik ustez, ala ere, batzuei horrelako ekitaldiekin eskusa bukatuko zaizkie, eta onartu beharko dute, hemen mugimendua dagoela, orain arte gertatu den bezala. Amaiurrek eragin godu lerro hortan, hori da bere egin behar nausia eta urgentziaz gaina gaurko egunean, baina argi uki behar deguna da, hemendikako egindarrek mugituko dutela, Madril mugituko badan. Eta beraz, eraberean, Euskal Alderdio, konpromiso hartu behar dugu, eta hemendik aurreko egunerokotasunean, protagonismo izan behar dugula, eta bultzatu behar dugula. Trade unions, other organizations should all come together and show their support for the leadership of the Basque people. Euskal Herri guztiari alde batetik zorionak, ze Euskal Herriko gehiengo sozialaren argazkia gaur hemen batu da. Eta eredugarria dela uste dugu, eta hauxe da bidea, jarraitu egin behar dugu, kalera ateratzen, lan egiten herririk herri, aldarrikatzeko behin betiko konponbide demokratikoa, eta konponbide horren barruan kapitulu oso garrantzitsua da Euskal preso politikoen korapiloa askatzea. Gaur hemen ikusten duzuen bezala, milaka lagun biltzen ari gara, oso mezu argi eta garbi bat helarazteko. Eta mezu hori jakina da eta bada, ez? Behingoz, Espainiar eta Frantziar estatuei aipatzeko, preso eta ieslaren ere muan urratxak eman behar dituztela, ez da. Baina berezikit hori da azpimarratu nahiko genukena ere, bihartik aurrera ere, auzo, herri, lan honekin aurrera egin behar dugula. Oso une ona da, abia puntu bat markatzeko, ez? Finkatzeko, ze izango den hemendik aurrera, lehentasuna izango duen gai bat, hau da, Euskal presoak Euskal Herriratzearena. Eta jarraitzea horrela, kaleak betetzen, gartzela guztutzeko. Neska laguna, mutil laguna, ama alaba, biloba, noiz iritsiko dira otzetik, gure txeko zutondora. Eta noiz arte neurtuko da musukatzeko denbora. Eguna ez dago horren urruti, ta zuek zarete froga. Bilbo delako betetze arden amets baten metafora. Inposaketak kanpora, gora Euskal Herria gora, historikoa dugu